aste artea Smithsonian Fall Festivaleko festa hau aprobetxatuz, ba, ikuspegi ekonomikotik baita ere gure enpresei babesa eskaintzeko etorri gara, eta ikusten duzuen bezala hemen gaude ba, barne departamentuan, orain dela gutxi egon gara baita ere energia departamentuan, eta oinarrian gure nahi duguna da gure enpresak eta ezagutaraztea hemen ba, Estatu Batuetako administrazioaren eskutik. Bilera horietan jakin dugu baita ere zeintzu diren administrazio horren asmo nagusiak, adibidez hemen esaten zuten nola regulazio aldaketa sakon batzuk egin baituzten eta enpresetako ba, aukera berria sortuko diren. Aldatotik behintzat guk ikusten duguna da hemen egotea oso importantea dela, gure industria, gure herria ezagutaraztea, bai ikuspegi kulturaletik eta baita ere ekonomi ikuspegitik, eta aukera hori aprobetsatzea ba, guretzako oso garrantzitsua izan da. Hortik aurrera, ba, sortuko dira kontaktu berriak, nik uste dut azkenean administrazio publikoen artean harremana edukitzea ona dela, baina gero oso ona dela baita ere enpresek eurek edukitzea harremana ba, hemendik urte batzutara erabakiak hartuko dituzten pertsonekin, eta hori da oinarrian ba, guk hemen egingo duguna hurrengo egunetan baita ere.